Bale. Bai. Handia. Identitateak eraikitzen du nortasuna, ez? Orduan identitatea. Desberdin izateak egiten gaitu berdin, baina esaldi hori lar polita da. Bada espada, desberdina. Goiaia badaukat, Oskar. Zapatuen, beti zapatuen. Euskal Herria. Punto Euskal Herria, punto eus. Antzerkia. Gainean. Deabru guztiak dira aingeru eroriak, orduan deabrua. Internet. Oso desordenatua, baina benetan orden baten barruan. Erotismoa. Bero naizenean hotz naizenean bero, ez dakit. Hotz, beti manta bat errezago lortzen da aire akondizionatu bat baina. Talo xingar, klasiko. Ba oso momentuetan bizi gara ezta, eta memoria gutxirekin, orduan momentua esango neuke, baina historia barik momentuak lirateke existit. Ez dakit, momentu tonto hau, adibidez.